Goizeko 4 eta 12 minutu, pronostikoak betez, altunak eta eskurdiak 22 eta 18 irabazi diete Jaka eta Iztuetari Bilboko Deportibo pilotalekuan, binakako txapelketa nagusiko final ordenetako ligaiskako 13. Jardunaldiko 3. norgehiagoka izan da gaurkoa, eta aipatu moduan amezketako aurrelariarentzat eta arbizuko atzelariarentzat izan da garaipena. Gogora ezagun aurreko jardunaldian batetik, altunak eta eskurdiak irabazi egin zietela Peña eta Imazi Gasteizko hogeta pilotalekuan, eta Jakak eta Iztuetak ere irabazi egin zieten Idiazabalgo Igarondo pilotalekuan Peio Etxeberria eta Rezustari. Hala ere, bibikoteak sailkapenari zegokionez modu oso ezberdinean iritsi dira, Jaka eta Iztueta jada sailkatua zeuden gaurko norgehiagoka hasi aurretik ere playoffetarako, eta altuna eta eskurdiak berriz, oraindik ere lana egiteke zeukaten. Eta, ia esan, hasiera ez da erraza izan. Sekulakoak eman dizkio Iztuetak, Jaka ere, gaurkoan beste joko mota bat egiten ikusi dugu, jakitun ziren noski Bilboko Deportibo pilotalekuan atzean pilotak pisu handia hartzen duela, ezker orman ere ibili egiten da, eta horrek noski Joseba Ezkurdiari bere jokatzeko era horretan erasango zion. Lortu dute, altuna era bat desaktibatzea, eta 11 eta 3 aurreratu dira. Baina, egoera zailak iraultzen esperientzia baldin badute batzuek horiek altuna eta eskurdia dira, eta haze erakustaldia egin duen hortik aurrera Jokinek. Hasieran kamuts ikusi dugu, ia aukerari gabe, Joseba ere atzean ikeragarri sufritzen, 11 berdindu dute, baina hemen aipagarriena batez ere, zeinen ongi mugitu duen pilota Jokin altunak. Joseba Ezkurdiak eutsi dio nola hala, baina Martxel deseroso edukitzera eraman dute, partida gogortu egin dute, eta badakigu Martxel Iztuetari partida gogortzen direnean askotan kosta egiten zaiola batez ere amaieran, kolpea tiratzea ez, baina defenditzea bai, eta 12 eta 11 aurreratu dira ala ere Jaka eta Iztueta, baina jada etzen lehengo konturik. Jokinek oso inteligente jokatu du, erremate ikusgarriak egin ditu, aurrean ere bizi mugitu du pilota, eta aipatu moduan eurak dira, bikote bat baldin badago beintzatain egoera kritikoan hori irauliko duena, hori altuna eta eskurdiak osatutako bikotea da. Jokin mentalki badakigu urteak daramatza, halako egoeretatik askotan pasada, eta zenbatetan atera dituen aurrera, eta gaurkoan beste era epiko batean egin dute hori. Urrengo bigarren zatia nahiko berdindua izan da, Jaka, nik uste Jakak une batzuetan, joan beharra zeukala aurrera, eta nola baitean errematean saiatu ez, hori baita esango dugu bere armarik nagusiena, baina ez du hori egitea lortu Lizartzako aurrelariak, ez diote utzi, eta hori altuna eta eskurdiaren meritua da noski, ez diote utzi, errematearen bila joan eta errematatzen, eta azkenerako, horixe, 18 eta 6 eta azkenerako 22 eta 18 aipatu moduan garaipen oso garrantzitsua jada honekin, lehen bi postuak ez, baina jada playoffetarako aukerarik gabe bi bikote dira, matematikoki, Peio Etxeberria eta Rezustak joan den astean galdu zituzten aukera guztiak, eta Artola eta Imaz ere ez dira playoff horietan izango gaur altunak eta eskurdiak irabazi ostean. Beraz, oso garaipen garrantzitsua playoffetarako, eta oraindik ere gainera, 4. postuan geratzeko aukerekin ere badira, eta nik behintzat bikote honi aukera handiak ikusten dizkiot horretarako, badirudielako datorren astean Jon Mari Ezkurrenak ez duela jokatuko, gogoratuko dugu atzo kaioa ireki zitzaiola, Amorebi eta Etxanon jokatzen ari zela, ondorioz horrek badakigu, zenolako luzera izaten duen normalean behintzat, eta, azkenerako ez du jokatuko nik uste, eta Larrazabal eta Eskiroz izango dira hasiera batean behintzat, eta hor noski nabarmen xamar partida jokatu beharko da, baina nabarmen xamar altuna eta eskurdia irtengo dira favorito. Aldiz Jakak eta Iztuetak, horixe, 5. postuarekin konformatu beharko dutela ematen du,
eta honen bestez bi partida jokatu beharko lituzkete. Beraz, gogoratu, Altunak eta Ezkurdiak 22 Jakak eta Iztuetak 18 Bilbon.